Kaixo, kaixo egunon, ikaslan gipuzkoa.eusetik ari gara emititzen, lehen aukerako diru laguntza nola gestionatu eta nola eskaera egin dezakegun, nola egin dezakegun eskaera. Bueno, enpresentzako diru laguntza da eta praktikak egiten ari diesen ikaslientzako edo duala egiten ari diesen ikaslientzako izeleike. Bai? Orduan, enpresa batek diru laguntza honetara diru laguntza honetan parte hartu nahi badu, enpresa moduan egin behar duena, lehenengoko gauza, da betetzen duen baldintzak ea betetzen duen. Bai? Baldintzak orokorrak dira, baldintzak betetzen baditu, bai? Orduan, parte hartu dezake lehen aukera. Edo zein enpresak hartu dezaken baldintzak edo jaso edo behar duen edo zer gauzetarako, edo zen diru laguntzerako baldintzak eskatzen dira kasu honetan. Bueno, enpresantzako diru laguntza hauek hasiera baten da ikasle bat, bai lantokiko prestakuntzan edo FCT edo dualean ibili duen edozein ikasle edo duen edozein ikasle ere laneratzeko aukera bat da. Bai? Ikasle hau, ibili dana praktiketan edo ibili dana dualean, orain arte, aukera dauko enpresa honek diru laguntza baten bitartez kontratatzea. 6 hilabete, 12 hilabete edo indefinido egiteko. Bai? Lehenengoko gauza egin behar dana, behin erabakitzen danean, hau, okeia izaten danean, egin behar duena da, eskaera egin. Eskaera egiten du, enpresak, zeratako, motatako ikaslea den edo ze behartasun edo ze berezitasun dauken. Anexo 4 izaten da hori betetzeko, eta era berdinean ikasleak ere egin behar du titulua eskatu. Tituluduna izan behar dalako. Orduan, ikasleak ikastetxean titula eskatu behar dugu, eskatu behar du ere lanbiden alta, langabezian egotea alta eskatu behar du lanbiden, eta eskatu behar du ere lanbiden hemen orientatzaileakin egin behar du. Orientatzaileakin eskatu behar du zita, behin titulua daukenean, orientatzailearen joan behar da, eta gero eskatu behar du hor bertan alta fondo garantia juvenil. Bai? Orden, 3 gauza horreik egin behar ditu, eta horrekin ja alta eman da dago. Behin, eskaera eginda enpresak eta ikasleak hau eginda, eskaera hau bideratuko du enpresak, bai, ikaslanera edo bideratuko du lanbidera, nahi duen lekura. Badaoz ere eskaera hau egiteko ikastetxe kolaboratzaileak. Behin, eskaera hori eginda, ikaslanek edo ikastetxe kolaboratzaileak bialtzen dau, lanbiden erregistratu egiten du eskaera hori, eta lanbidek enpresari bialdukotxo eskaintza bat. Zerrenda baten, bialduko dau, hainbeste ikasle dagoz, edo hainbeste langabetu dagoz, hori betetzen dutenak. Berezitasun horik betetzen dutenak. Orduan, begiratu behar du ikaslea, bere ikasleak betetzen duen baldintza honek, eta ikasleari ematen dio okei. Eta ikasleak, ikasle horri ematen dio nien kontratua egin dezake.
kontratu egiten dio, ordura arte ezin du kontratorik egin. Ikaslea, enpresa honetan sartuko da lanera, kontratu honekin. Berezitasun bat behar du, ikasle honek kontratua egin baino lehenago langabezian egon behar da,